Entre amigos lagun artean erakundetik, artean ikasgune feministaren baitan, eta Andretxarekin elkarlanean, urriak 30ean egingo dugun saiora gonbidatzen zaituztegu. Saio hau, 6etatik 8etara Eibarko Andretxan izango da, eta Etxaldeko emakumeak egindako saioan atera diren elikadura burujabetzaren sormen kolektiboa izango den saio bat egingo dugu. Bertan, elikadura burujabetza hau bakoitza bere realitatetik zein alternatiba ditugun, zein alternatiba dauden edo zein alternatiba bilatu edo aurkitu ditzakegun izango du helburu. Bestalde batetik, hausnarketa saio honetan Eibarko bi emakume baserritar izango ditugu, non haien esperientzia eta lanetik hitz egingo duten. Beraz, urriak 30ean, 6etatik 8etara, sormen saio honetara gonbidatzen zaituztegu, non dinamiko eta parte hartzailea izango den, animatu eta etorri.